Arratsaldeon dizuela eta ongi etorri Euskoko ikaskuntzaren tartera, hemen Onda Baskaren sintonian, apirilaren 10 da, igandea, eta astero bezala hementxe gaude, solasaldi interesgarri bat egiteko prest. Gaurko saioan, Eusko ikaskuntzak sortutako datorkiguneak ekimenari buruz hitz egingo dugu, esan beharra dago datorkigunearen lehen programaren emaitzak aurkeztu direla dagoneko, gazteen parte hartzea bide berrien bila izenekoa, eta programa honen helburua gazteen parte hartzearen sustapena lortzeko lagungarri diren ekarpenak jasotzea izan dela. Ekimen honi buruz gehiago jakiteko, gurekin dauzkagu datorkigunearen aipatutako lehen programa horretan, era batera edo bestera parte hartu duten 3 pertsona, alde batetik, hementxe daukagu Onda Baskaren estudiotan, Irati Bergara, 27 urteko gipuzkoarra, eta fisioterapia eta gizarte eta kultura topologia ikasetak egindakoa, eta datorkigunea ekimenean parte hartu duena. Arratsaldeon, Irati. Arratsaldeon. Eta beste alde batetik, telefonaren beste aldean dauzkagu, alde batetik, Amaia Nausia, Eusko Ikaskuntzako Gazteria Departamentuko kidea. Arratsaldeon, Amaia. Arratsaldeon, bai. Eta bestetik, Horti Akizu, Feliz Baltistan Fundazioko kidea. Arratsaldeon, Horti. Bakeixo. Tira, Hortik ere esan barra dago, Iratik bezalaxe, datorkigunaren ekimen honetan parte hartu duela. Eta tira, hasteko, zuri galdetu nahi dizut, Amaia, jendeak jakin ezan eta pixkarat kokatu daitezen, datorkigunea ekimen hau zer den eta nola sortu zen? Bai, sortu zen orain dela, urrutitik hasi beharko ginateke, baina bai, 2009aren amaieran guk ospatu genuen Gazteria Departamentuak antolatuta Eusko Ikaskuntzaren 17. Kongresuan gazte foro bat antolatu genuen. Eta bertara gerturatu ziren 300 bat gazte. Eta baita ere 2009aren amaieran ere Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera antolatu genituen jardunaldi batzuk parte hartzearen inguruan, parte hartze politikoa eta gazteak, eta bertara gerturatu ziren 80 bat gazteola. Orduan, bi ekimen horietat pixka sortu zen ideia, edo beharra gehiago ez, gazteen artean behar hori somatu genuen, zegoela behar bat, haiek hitz egiteko eta plataforma bat eskaintzeko, baina kasu honetan iraunkorra zena, ez? Eta hortik sortu zen datorkigunearen ideia, eskaini gazteei plataforma iraunkor bat, gaurkotasuneko gaiei buruz eztabaidatzeko eta hitz egiteko, eta etorkizunara begira, etorkizun hori prestatzen joateko, haiek ere haien proposamen propioak egiteko. Ez da ondo ulertu dan, baina ulertu dan ez bintzat, datorkigunea ekimen honen lehenengo programa izan da dugu, ez? Gazten parte hartzea, sustateko helburu daukana. Hori da, bai. Hortaz aparte, gauza gehiago egiteko asmoa edo, bai, hau esaten dizudan moduan gauza iraunkorra da, ez? Orduan gu hasi ginen lanean 2010ko irailean, eta guk egiten dugu lan ikasturte oso batetan, ez? Orduan esaten duzu moduan, hau da, irailetik urtarrilera arte egon ginen lanean gai batetan, hau da, parte hartzearen inguruan, eta otsailetik ekaina bitartean, hasi gara lanean beste gai batekin, dela gazteen arazo nagusien aurrean zer egin. Baina bai, gure ideia da urtero, ikasturte bakoitzean, datorkigunea errepikatzea. Gero itengo dugu datorren urteetarako eta ze asmo dauzkazuen jakiteko. Lehen bizioeta ere, Irati eta Hortzirekin, galetu nahi denongo zerbait. Zergatik apuntatu zineten, zer bultatuta, nola jakin zenuten? Irati hasi zuen ebazu. Nik parte hartu nun Eusko Ikaskuntzak antolatutako kongresuan, azkenengo kongresuan, Gazteria Departamentutik sortu zen ekimen hortan, eta, ni esperientzia oso positiboa izan nun, eta orduan iritsi zitzaianean, datorkigunean berri, parte hartzea pentsatuz, izango zala kongresuan ingenunan antzekoa, eta interesgarria iritu zitzaianez, eta pertsonalki positiboa, parte hartzea pentsatu nun, apuntatzea pentsatu nun. Horti? Bai, nire bidea ezberdin izan zen. Ez nuen ezagutzen, datorkiguneko historia, eta orduan, ezagutzen nuen azan Eusko Ikaskuntza, eta bai ere, bai programa, berezko aurrerapen iraunkorra. Eta bertan gauden energiako desarrolloa edo garapena sustatzeko asmokin, Gorka Buen izeneko irakasle batekin. Eta, bere bidez konturatu ginen, nola zabilen egimendu hau sortzen, eta, nola baiteko egonezin batzuk ere genitxun, eta, erabaki nuen bialtzea eta puntatzea. Amaia, ze motako gazteak hartu dute parte hemen? Hemen,
Ze mototako gazteak esan diazu, bai. Bueno, gure helburua zen, aniztasuna lortzea, ez? Orduan, lehenengo esan beharra dago hori, gazteak direla, eta euskal ikaskuntzan gazten moduan ulertzen ditu 18-30 urte bitartekoak. Orduan eta guztiak ditugunak ja hor justu gabiltza. Baina, bai, hori zen, pizkal, lehenengo gazteak izatea, gero euskaldunak izatea, ze gure lan tresna beti euskara izan da, eta bileretan euskara saritzen gara, eta gero nahi genituen ere 7 lurraldeetako gazteak biltzea, ez? Egin genuena izan zen proportzionalki zenbat gazteria zegoen ikusita lurralde bakoitzan, horren arabera 38 gazte hauek aukeratu ditugunak, hori, proportzio hori mantenduz, sartu datorkigunean. Orduan, hor daude, 13 bizkaitar, 10 gipuzkoak, 8 nafartar, 5 arabakoak eta 4 ipar euskal herrikoak. Eta besterik ez, gero eskatzen geniena zen parte hartzeko nahia eta fiskal mugituak izatea. Egia esan da, perfilak denetarik daukagu, ditugu soziologoak, ingenieroak, historialariak, langabezian dauden gazteak edo orain doktora duta bukatzea dauden gazteak, ez? Lan pixkat denetarik. Zagatik, orduan, baldintza horiek bete eta behintzat, perfil desberdinetako jendea dagoela, ez? Hautaketa irizpideak, tira, behintzat zabalagoak direla, eta baldintza horiek bete behar diren. Bai, hori da, baldintza horiek ziren, euskara hitz egitea, harina eta gutxi gehiago, ez? Euskal Herrian bizitzea. Eta horrekin aski guretzat behintzat gogoak batez ere eskatzen genituen, hori bai. Irati eta Hortzi, gaitu nahi zuet zer nolako giroa gonden, zer nolako esperientzia zen, zer sentitu zareten datorkiguna ekimenean? Ni netzako mundiala izan da. Ezakit, dagoen giroa guztion artean, bilereta jutean guztion artean oso ona da. Netzako aberasgarria izan da iparraldeko jendiakin hartu emana eukitzea, ze oso gertu dakau, baina Mateo nahiko urruti bizigela elkarren gandik, eta positiboa, giroa aurkitu egon jendia oso aktiboa da, maiak izatezun bezala, parte hartzeko gogoa dauka, datorkigunea da behaien parte hartzeko modu bat, gure parte hartzeko modu bat, baina gero bakoitzak bere esparru ezberdinetan parte hartzen jarraitzen du aktiboki, orduan jende aktiboa da, ez da, eta orduan hori, atmosfera aktibo hortan esan genezake, gustua egoten zea, ez? Eta asko ikartezu, bata bestean gandik, eta oso positiboa. Ados tabe horrekin, Hortzi? Bai, batez ere niri lehenengo impresio izan zen, hori bakoitza bere mundutik goaz, ez? Eta igual, gizarte aldetik doazenak eta, igual oitura gehiago daukate hitz egiteko gizartearen arazo ez, edo politikaz, baina nire konkretuki ingenieritzatik sartu naiz, eta orduan niretzako hori txoke handia izan da, eta politia ez, beste ikasketa batzu dituzten gazteekin hori elkarbanatzea, eta igual batek arlo teknikotik beste ikuspuntu bat eman dizaioke, eta besteak berriz gizarte arlotik beste aberastu ideia hori, eta gero baita ere politia izan da, nolabait ere hori gazteek presio handia dukagu entzuten da ez, pasiboak gehala, eta politia izan da nolabait ere hori lehenengo egunetik ezeztatzea, elkarri ikusita ez da, eta gero baita ere zer egin dezakegun, edo zer arazu ditugun, edo gauzak pixka mai gainean jarri eta elkarrezketa bat aztea. Beraz, eskatzen zen hori ez parte hartzeko voluntade hori bete da ez? Bai, hori esan beharra dago, hori giro ona esaten dutenean, giro ona dago, lan asko egiten dugu, baina hasieratik giro ona nabaritu zen, ze lehenengo bileran Gasteizen ospatu genuenean, bazkari bat antolatu genuen, eta orduan, pentsa, hemen parte hartzen duten 40 gaztek, elkarren artean ez dira ezagutzen. Orduan, esan genuen, antolatuko dugu bazkari bat, pixkatola ardoarekin, eta hola, igual, elkarren... Pixka bizitzeko, ez? Hori da, bizitasuna emateko eta jendea, lotxa edo hori galtzeko. Baina, lotxa gutxi, hasieratik denak ziren oso mugituak, hitz egiteko gogo piloekin, eta pixkat hasieran beldurtu ginen eta guzti, ez? Bai, kaineros, dira. Bai. Hobe horrela ez? Kontrako baina. Batutan gaina lehenengo bileretan iritze kontrajarriak eta sortzezian, eta nola, igual ez daukegun ohitura gehiagirik
geure iritzia mai gainean jarri eta besteak lasai entzuteko, lehenengo bileretan hori gogoratzen, ez, nola pitiak bezala sortzian, eta gero poliki, uste bintzet lantzen jungeala, eta lasaitzen jungeala, eta beste entzuten ikasten, eta gero baitere gure ideiak hobeto plazaratzen. Zetik askotan ideia plazaratzeko ere niko borroso egiten gara, ez? Azken finean hortzik esan duna 40 gaztegea disiplina ezberdinetatik, bizi esperientzia ezberdinetatik, eta 40 gazten ideiak izan daitezke, kontra jarrik, igualak, zordun horren aurrian gure reakzionatzeko moduak ebai, ikasin dugu, ez? Nola reakzionatu eta ez berotzen derrepente, o lasai hartzen, gauza guztien alde positiboa ikusten, eta maian jarrita... Hori jende asko ikasi barrio luke. Batu ez dute bilerena, uste, okerez banago, larun batetan ospatzen direla, eta nahiko goiz, ezakit. Zitako. Merezi aldu, horrek hain goiz esnatzea larun bat goizetan. Merezi nik uste gauza ezberdina dela, ez? Azkenean jendeen artean egotea, larun bat gauian edo larun bat goizian berdin egin dezakezu. Eta gaina larun bat goizian, baina esnatuta gero ja freskura sartu zaizu. Eta orduan, ordua gutxinekoa da. Ni hau duz nagortzik, nahi ez dit pereza asko ematen, egia esan. Niri pereza bai ematen dit. Eskerrak. Ikusita gaina segun luzea daukagun aurretik, egia esan da niri ostiraletan hori pentsatzen dudanean, ez, bihar batorkigunea, Iruñan bizi naiz, eta igual, Bilboren tokatzen denean, edo Biarritzen tokatzen denean, igual bosterritan altxatu beharra, kotxe hartu eta daño joan, pizkatola pereza sortzen zaizu. Baina gero, egia esan da gaudenean, niri behintzat, igual ni ere lanean nagoelako, ez? Baina eguna, azkar pasatzen zait, ez naiz enteratzen, eta gero oso gustora egoten naiz, orduan. Ni uste pena merezi duela, eta, batzuk, larun bat goizetan altxatzen dira mendira joateko edo futbol partidu bat jolasteko, datorkigunek ideak altxatzen dira, ez da baidateko. Ez, normala, hori esan, ez broma esterik ezan. Askotan, nik uste, ez da larun batetan, nik uste, askotan, pereza ematen duela, hain goiz egitea bentsat beti ematen duela, beste gozta da gero, behin egitakoan eta behin egiten duzuna gozatzen baizazu, ondo pasatea eta azkar pasatea, zuk esan zuten bezala. Tira, hori alde bat egotziko dugu. Amaia baita de, metodologiari buruz jakin nahiko nuke, pixko bat gehiago, nola egiten zuten lan, nola funtzionatzen duen honek, Amaia eta baita irat eta horti ere, claro. Gu egia esan da garrantzia handia eman diogu metodologiaren asuntuari, ez? Uste dut Eusko Ikaskuntzak ematen diola horri garrantzia, azkenean guk kalitatea bermatu behar dugulako, eta gure kasuan gazteria departamentuan gazteekin lan egiten dugunean, esan dezakegu material sensible direla, ez? Eta, guk uste dugu lan serio bat eskaini behar diegula gazteei erakartzeko eta hemendik aurrera ere gura hori izateko gurekin lan egiteko. Orduan, gure lehenengo gai hau izan da parte hartzea, eta gure metodologia horretan oinarritzen da, ez, parte hartzean. Bai individualki, bai talde lanetan, bai plenarioetan. Orduan, guk egiten duguna da, hori, esan bezala, 2 gai lantzen ditugu ikasturte bakoitzean, eta egiten dugu hilabetean behin, bilera bat antolatu, larun bat goizetan, eta mugikorrak diren bileretan. Orduan, hasi ginen Gasteizen, gero Iruña, Donosti, Biarritz eta Bilbo. Eta gero sortu genuen beraientzat ere webgune bat, eta webgune horretan intranet bat, eta bertan zintziligatzen diegu bibliografia. Orduan, horrela, guk nahi duguna da, bileretara joan aurretik, beraiek gai horri buruz zehozer irakurtzea, oinarri batekin joateko, ez? Gero ez da baidatzeko eta bat. Eta bibliografia hori aukeratzeko badaukagu batzorde zientifiko bat, 3 pertsonez osatuta, direla Alfonso Dubaiz, UPV-koa. Maria Jesus Calva. Maria Jesus Calva, hori da, Deustokoa, eta gero dago Asiretxenike Azpikerrekoa. Eta bileretara eramaten ditugu ere adituak, eta ordan batzorde zientifiko honek pixka eta aholkatzen digu, ze aditu eraman, ze bibliografia, eta metodologian ere, ez? Eta hori da egiten dugun lana, gero jan gaudenean, dinamika ezberdinak erabiltzen ditugu, banaka, taldeka, talde txikietan, gero talde hondietara eraman, hola pixka bat, gero igual beraiek kontatuko dizute gehiago metodologiari buruz. A ver.
Hortik egiteko guakaz, ez da. Ez antzuk ere, Parte hartu. Vale, elkarren artean ingo dugu. Gero ingoen. Hori, dinamika, batez ere eguneroko momentutan izaten da, esperto batzuk edo gonbidatu batzuk egoten dira, eta orduan bai aurrian edo bai atzian, nola baita ere gaia teknikoki azertzen laguntzen digute. Eta gero, Amaiak esan duen bezala, talde txikitan antolatzen gea, nola baita ere talde txiki horiek batez ere aurreko 6 hilabeteetan 4 talde izan dira, talde bakoitza gai batekin lotuta, politika, kultura, gizartea eta ekonomia, eta hori, talde bakoitzak koordinatzaile bat zeukan. Amaia zan koordinatzaileetako bat, Eli beste bat, Eusko Ikaskuntzako kideak gehienak. Eta orduan, nolabait ere guk iritzia ematen genuen, eta beraiek nolabait ere dinamizatu zuten, eta erabakiak eta denbora batez ere oso gauza kritiko izate zen, zetik hitz egiterakoan denbora junik ezaizu. Eta orduan, nolabait ere denbora hori mugatzen, eta iritzian filtro bat edo iken laguntzen ziguten. Suposatzen dut, metodologia aldetikan gure brainstorminga edo ondo banatuta egoteko, denbora oso mugatua genekan, eta zirudin hasiera batean oso estrukturatuta zeudela gauzak, ez da? Eta orduan, adibidez, ni parte hartze kulturalean neon da, kulturari buruz hitz egiten hasteko, eta hain estrukturatutako gauza batean, galduta bezala aurkitzen ginen hasieran, igual hasi bergenun kultura definitzen zer da, ez dakize, eta hori Susana batez ere aztikerrekoak esatez digun, hemen ez gehala espertuak, iritzia eman berdeula guria, eta, orduan lasaitzen ginen, da azte ginen pixkanaka gauzak ateatzen, da, ideiak ateatzen zian. Hori izaila izango zen, ez? Kriterio hori jarraitzea, eta ez? Pertsonarekin netzako, bai. Igual azte ginen gai batin inguruan debatitzen, eta iritzi asko ateatzen zian, eta jarraitu nahi genuen bide horretatik, baina bide horretatik bakarrik ezintzen jarraitu. Parte hartze kulturalak, oso zabala da. Orduan ezin genuen bakarrik bide bat hautatuta hortik jarraitu ez, eta orduan mostit eziguten, da beste batea hoi momentu batzutan, igual, hasieran batez ere, hasierako larun bat goizetan, nahiko zaila izetan, noain ja ohituta gaude, ohitu gaituzte, ohitu gea, eta gaia, bigarren hilabeteko gaia pixka zehatzagoa da, etxe bizitza, langabezia, eta orduan ez dakit, bideratu gaude, errexago ite zaigu. Hori bai positiba da, bakoitzantzat. Zaila zen, hasieran, eta gogorra egiten zitzaien, esan dudan bezala, eske harritu ginen, etorri ziren hitz egiteko gogo pilodekin. Eta ni pentsatzen nuen, horrelako, kongresuetan eta hola egon nahi zenean, jendeari hasieran kostatzen zaio, baina eske hauei, moztu bat zitzaien. Eta egia da, esate dutena, askotan, hori gertatzen da, azten garenean batez ere osoko bilkuran edo gai oso filosofikoi buruz hitz egiten, joaten zaigu eta gustatzen zaigu hitz egitea, baina datorkigunearen ideia edo helburua zen ez bakarrik diagnosi bat egitea, hau da, hautatzen dugun gaiaren diagnosi bat egin nahi dugu, ze egoeratan dagoen, baina baita ere proposamenak egin nahi ditugu, eta orduan horretarako moztu bat genuen eta bideratu. Helburua garbi dago parte hartzeko modu berriak bilatzea da. Esan dezu lehen, 4 eremutan banatu zela parte hartze hori ez, politikoa, ekonomikoa, soziala eta kulturala, hori da. Iratizuk uste, esan dezu, kulturalen hartu zen la parte, ze proposamen egin zein duzten? Esan deten bezala, zer dan kultura debatitzen kriston denboa pila tarratu genuen, eta erabaki bat hartu zen edo kultura modu filosofiko batean sortu bertzala, ez? Eta nondik sortu kultura hori, eziketatik. Orduan, hasi ginen pentsatzen, proposamenetako bat izan zitekela magisteritza ikasten nahi dian ikasleetan, gehiago behaiek ezitzaile bihurtuko dianetan, nolabait kultura txertatzea nun ezitzaile izan dadin, eta kultura erabiltzea erramienta bat bezala. Hoi izan zan proposamen bat, eta ustez itzein zala gabonetako bono kultura bezala,
magisteritza ikasten nahi dian ikasleentzako antzerako bono bat ematea edo, behaiek ere erreztasun gehiokin edo, erreztasun gehiokin junalizateko antzerkira edo zein lekutara, kulturaz bizitza. Hoi izan bat. Beste batzuk baita eziketa inguruan izan zian, herritan, kulturan bertsolaritzan edo idazleak edo, kultura mailan sormenakin erlazionatutako lana edo ofizioa dutenak herri mailakoak ez izatea ezagunak, baizik eta herri mailakoak ikastoleta edo eskoleta gerturatzea. Ikusteko olako pertsonaiak badaudela eta bizitza aurrera ematen dutela eta horrelakoak. Eta, gero baita, esan genuen kulturako arlo batzutan, kultura arlo batzuk daudela eliteakin lotuta, eta hori hausteko gazten parte hartzeak hortara bideratu izan behar dula, eta horrelako gauzak. Hori da, ez? Askotan parte hartze hori elitarekin lotzen da, ez? Kultura aletik mintzat. Baina, berez parte hartzea da demokrazian oinarritako bat, orduan denok hartu berko genuke parte bai herrin, o irin, o zure bizilagunen elkartean ez dakit. Orduan horrekin hausteko ere, holako gauzak ondo da. Hortzitzuk parte hartze sozialean uste hartu zenula, ez? Bai, hori da. Talde hortan egon zinean, zuek zelan duzen duten? Puntu ezberdinak proposatu genitun, nola baita ere parte hartze gabezi honi, pixkate indar gehiago mateko. Hoien artean, igual, gero jarriko nola baita ere indartsua izan zen ekintza bat, baina, puntu ezberdinako komunikatzea esatearen, batez ere, hori, komunikabideak, hezkuntza, gero parte hartze sare bat sortzea, eta nolabait ere parte hartzeko gizartean, nolabaiteko oferta hori sortzea izan zen, ez? Komentatzen zian baita ere, ekintza ezberdinak sortu zitezkeela, hitzlarien book zerrenda bat sortuz, edo komunikabide ezberdinak lortuz. Gero baita ere, komentatzen da, gaur egungo sare sozialek, internet bidez eman dezaketen jokua, ez? Nolabait ere bakoitzak bere iritzia emateko. Eta gero, komunikabide konbentzionaletan nolabait ere igual gezki ikusila dago parte hartzea, ez? Eta nolabait ere hori buelta eman behar zitzaion, ez? Orduen berri edo notizien bidez, proposatzen genuen baita ere, arteka notizia batzuk ateratzea, hilean behin edo astean behin, egunkari ezberdinetan, parte hartzea nola egiten dan edo ze ekintza dauden erakutsiko zigutenak, ez? Arrekita gelditu gehagu txarlauetan, hori, Zugarramurdiko jendea etorri danean, edo Elgoibarko gazte talde batzuk etorri danean, nola guk ez genekien beste herri batzutan ekintzak aurrera ematen diela. Nola parte hartzen dute gaurko gazteek, galdera gu pixkat zaiagoa. Hor, gaur egun nola da parte hartzen duten, horri buruz hitz egin genuen asko, horatzen du Donostiko bileran hitz egin zela, parte hartzearen paradigmaren aldaketa, ez? Nola aldatu den azkeneko 20 urteotan gazteen parte hartzea. Ez dela berdina nola gure gurasoek parte hartzen zuten edo guk nola parte hartzen nahi dugun. Eta horri lotuta, gaurko gizartearen ere aldaketa eta egoera, ez? Militantziaren, militantzia kontzeptua ez duela gehiago funtzionatzen, individualismoa, baina batez ere prekarietateaz, ez? Hitz egiten zen, esaten zuten, edo atxikitzen diguten gazte hori ez dagoela erreleborik, ez? Parte hartzeko. Eta, gazteek esaten zutena zen alde batetik, parte hartu nahi dugu eskintzen diguten ereduetan, hori alde batetik. Eta bestetik, nola konprometituko naiz parte hartzera epe luzera, ez badakit zer gertatuko den nire buruarekin bihar, ez? Prekarietate gizarte horretan sartuta. Orduan, beraiek esaten zuten, edo apostua egiten zuten, badaudela igual modu berriak edo eredu berriak parte hartzeko, gazteen artean, sare sozialak eta horrelakoak, baina badaudela ere behar individualetatik sortzen diren
osortzen den parte hartzea. Eta hori ere bultzatu beharra. Eta baita ere horizontaltasuna bultzatu beharra. Eta batez ere hor ere oso indartsu agertzen zen kontzeptu bat, frustrazioa edo. Askotan instituzioetatik martxan jartzen diren parte hartze prozesuetan badirudi direla bakarrik legitimatzeko, hori. Argi berdea bilatzen dutela aurrera egiteko eta besterik ez. Eta horrek ere gazteen artean frustrazioa sortzen du. Orduan horrekin ere apurtzearen beharra sortzen zen gazteen artean ere. Agian akaso arazo hortxe dago eta ez duk ematu duzun hortan, ez? Dagoenarekin nola hartuko parte nik, ez? Igual arazoa gehiago norberarena baino dagoen panoramaran dago, ez? Bai, alde batetik panoraman eta bestalde batetik baita ere, dauden gaurko parte hartze sistema horiek mugatuta, ez? Amaiak esatezun bezala, batez ere frustrazio horrek nahiko eragin digu eta baita ere ateratzen zen, tertulietan eta nola ez dugun konfiantzarik edo zenbateraino politika sistema honek gaztei parte hartzen utzi nahi diguten, ez? Edo bakarrik sortzen dien ekintzak, dien beraiek goitik hartutako erabaki batzuk aurrera eramateko eta hoiei baiezkoa emateko, ez? Legitimatzeko, ez, azken finean. Hori da. Bai, Mamaia, segi. Ez, horregatik hori horizontaltasunaren kontzeptua eta autogestioarena ere, esaten zuten. Hori apurtzeko, igual parte hartze prozesuak goitik bera etorri beharrean, guk geuk sortu behar dituzkela, ez? Bai, eta gero betere dimentsioa, ez? Igual kontutan hartu beharko genukela, parte hartzea eskala txikian ere burutu litekela, ez? Igual parte hartzerakoan gure aspirazioak igual hasieratik goregi jotzen ditugu, ez? Lurralde mailan zerbait aldatzeko eta igual lehen iratik esatuzun bezala parte hartzeko igual nahikoa da gure udaletxean, udaberrian edo auzoan bertan nolabaiteko dinamika batzuk sortu eta hoiei salida ematea, ez? Ni gehitu azpimarratu Amaiak esan duna, batez ere guk edo behintzat parte hartzeak beti gorakoa izan behar dula nere iritziz, ze nahiko estipulatuta bezala ikusten dira betik gora batozten parte hartzeak, eta orduan ustez herritarrok sortu genitzazkela parte hartzeko plataformak eta indarra eukiko luketela parte hartze hori benetako aldin bada eta parte hartzeak sortutako emaitzak zilegitasun handiago dakatelako. Orduan bide hortatutan igual dauden parte hartze modelo horiek pixka eta usteko edo modu ezberdinak sartzeko alde batetik edo bestetik izan diteke hori. Hor gainera kontraesan kuriosoa sortzen zen, ez, etik hori, datorkigune azken finean goiti datorren gauza bada, eta orduan, lehengo ekintza izan ez, momentu bat zuten eguk esaten genuen, nolabait ere metodologia edo dinamika, goitik etorri dela, ez, orduan ikusi dugu baita ere, nolabait ere, igual datorren urteko datorkigunean, edo ekintza garria proposatu direnen baita, proposatu da datorkigune internazional bat, datorren urterako, edo, eta hori, gure aldetik sortzea edo gazteen aldetik sortzea bertako metodologia hori. Tira, beste galdera orokor bat egingo nuke, zer da parte hartzea? Hainbeste izaten ari gara, eta venga. Ostra, galdera ona. Claro, eske... Hori egin genuen, definizio bat, hasieran. Ez, baina, eske, hainbeste aldiz errepikatzen ari gara, esaten ari nintzen, ja. Tira, zer da zehazki parte hartzea? Nik uste, igual errexia izan daitekela, eskaintza eskaria egiten balen badegu konparaketa, ez? Guk askotan egiten dugu, politikoi eskatu, ez? Eta ez gara konturatzen gu persona bezala eman egin dezakegula. Emate hori izango litzake parte hartzea, ez? Nire ustez. Nola baik ere, herriari edo udaletxeari edo gobernuari gauza bat eskatzen diogun bezala, emateko hori, ez? Eta eman, iritzi eman dezakegu, lan orduak eman dezakegu, nola baiteko dinamika batzuk, ideiak, hori da parte hartzea, ez? Iniziatiba gehiago izatea? Nola ere eskatzen dugun bezala ematea, parte hartzea edo ematea gizarteari. Azken finean baita gizartean parte gehagu, gu gabe gizarteke ez to, orduan eskubide batzuk eta bete behar batzu dauzkau, eta eskubideen artean parte hartzea bidezkoa da, naiz eta igual gaur egun hori,
pertsonai ogizabanakoa indar hori kendu edo ikustarazten da indar hori ez dula, edo taldeak sortzeko errestasuna ez da hola, baina berez badago, osea, berez gure baitan da hola, esan daiteke bakarrik aktibatu berdala zentzumen hori edo, nik dago nuke. Nik esan nuke hori esan dutenean noski, eta gero ere parte hartzea dela behar bat. Bakoitzaren beharra eta guztiok egiten duguna, gizartearen parte sentitzeko. Eta igual ez gara gohartzen ze puntutaraino, ez? Baina auzoko futbol taldearen parte izatea edo herriko jaiak antolatzea hori da parte hartzea, edo zure iritzia ematea. Orduan, igual denok egiten dugun zeozer da eta eman behar dugun pausu bakarra da kontziente izatea, da kontzientziazio bat, eta horren garrantzia ere bermatu, ez? Horrek baduela pisu bat, gure eskubide bat dela, baina baita ere behar bat, eta horren alde egitea, besterik ez. Tira, lehen aipatu dugu gizartea bera aldatu duela azken urteetan, beraz horrekin batera pentsatzen dut parte hartzeko moduak ere aldatu direla. Tira, aurreko beranalditatik gaur egunekoetara, zer aldatu da, zuen ustez, gazten parte hartzeari dagokionean? Claro, gizartea... demokrazia estandizatu da nenean, nolabaiteko gabezia bat zegoen, ez? Eta orduan gabezi horri aurre egiteko, gazteek aktiboagoa zian, ez? Orain nola ikusten dugu nolabait ere demokrazia bat badagola, izen bat badagola bentsat. Orduan pasibotasun bat sortu liteke, edo kanpotik eman dezake pasiboa dela, ez? Baina gero, egitazko bizitzan amaiak ez duen bezala, ez? Igual existitzen da, ez? Aktibidade hori. Igual ez da hain politikoa lehen zan bezala. Igual zerikusi gehiago dauka futbol taldearekin, kultura talde batekin, bertsolaritza talde batekin, gauza txikiagoekin, ez? Baina bai igual izan ditekela interesgarria gaurko gazteek ere lehenko politika inkitude horiek, edo kultura inkitude horiek, edo sozial aldetik egonezinek pixka garatzea, ez? Gero ere, sare sozialen buma ere aipatu behar da. Naiz eta, erabaki genuen parte hartze presentziala elukela inoiz gaindituko sare sozialetan parte hartzeak, balio dure baita ekimen desberdinak antolatzeko eta jendean iritzia zirkulatzeko, osea alde batetik bestea, behintzat beste ideia batzuk eta ikustarazteko urrutirago iristeko. Bai, eta gero badago zerbait ere, osea, moduak eta batez ere moduak eta epeak aldatu dira, ez? Guztia berehala nahi dugu, ez? Eta hortzik lehen osatzen zuena, igual ez daukagu ohitura pixkatu, pazientzia hori izateko, ez? Ikusteko gauzak aldatzen direla, baina poliki edo gure helburuak txikiagoak izan beharko liratekeela. Eta hori ere kontutan izatea, baina hori esan behar nuena, badagoela, osea, gauzak aldatu dira, baina badago gauza bat ere mantentzen dena, gazteen parte hartzean, bai gure gurasoena, bai gurea, gaztetasun hori, ez, eta gogo hori, eta ilusioa, hori gaztetasunen zerbait da, beti esan da horrela dela, eta nik uste dut, badela oraindik, hori ez dugula galdu, eta ez genukela galdu behar. Akaso, individualizazioko joera dago, ez? Ez dago... Nik uste, individualizazioko joera hori gazteekin lotzen dula jendiak, baina intergeneraziona dala, ez? Dala, gaur egungo egoera bat. Hori da, gizartean. Gazteak ere individualizagoa dira, eta umeak ere individualizagoa dira. Baina, gaur egungo gizartean, diskursoa igual handiagoa da, ez? Igual kontsumo aldetik nola bultzatzen gaituzten edo bultzatzen garen, nolabaiteko kontsumo batera, horrek materialtasunaren akumulazioak hartzen du, eta egoista bihurtzea edo egoistagoa zea, ez? Baina ez gaztea gehalako, ez? Ez du hori izan gaur egungo munduan nahi zuzen ere, joera hori dagoela, ez? Individualizazioko joera handiagoa, eta gauza sozialak alde batera utzita dela pixka bat. Munduan, horrek eragina dauka gazteen gana eta jende guztiaren gana. Kasu honetan gazteen parte ez zaiaren ez, Gaina esango nuke, gaztei hor apostu egiten behaien gandik, gure gadik, kontutan izaten badugu, gizarte osoa individualizatu dela, eta amaiak esan duen bezala, gure gurasoak eta guk dakaguna da, gazte izatean zena, berez, gizarte individual hontan,
gazteek sen hori mantentzen badute, parte hartzaileak izango dira. Ez, orduan, hor lotura bazinet, orduan, pixka eta apurtzeko, edabide nagusitan banatzen da hor gazteak geroz eta individualagoa dira, eta ez dute parte hartzen, ez. Ez, eta hori datorkigunean, gaina ikusi da. Bai. Ekarri ditugun ereduekin, ekarri ditugu praktikak eta pertsonak erakutsi dizkigutenak haien lurraldetan edo haien herrietan ekintza ezberdinak martxan jartzen nahi dituztela eta parte hartzen da biltzala. Eta gero ere esatea datorkigunea ere eredu bat dela. Hemen egon dira 40 gazte 5 hilabetez parte hartzearen inguruan parte hartzen. Eta jarraitzen ari dutena, gaina beste gai batzuekin. Eta hori ere esangarria da eta azpimagarria eta eskertzekoa. Eske bihotza jarri dute asuntu honetan eta nabaritzen da emaitzetan. Gai hori oso pausu garrantzitsua egiten zait, 40 gazterekin egin dezue, eta nire hurrengo galdera da, hori oso ondo dago, nola lortu daiteke hori pixka zabaltzea, ez? 40 pertsona egin dezutena, pixka bat gizartera zabaltzea, eta jendeak kontzientzia hori harrapatzea. Bai. Hori pauso zailago daiteke, noski. Bai, lehenengo igual nik hitz egin dezaket eusko ikaskuntzak egin dezaken lana zen. Nik uste dut ere hemen lan honetan badagoela datorkigune kide bakoitzak egin dezaken lan pertsonala, ez? Hau haien inguruan edatzen eta eredua emanez, ez? Besterik ez. Baina eusko ikaskuntzak egin duen lana izan da, hori da gizarteratzea. Orduan horretarako lehenengo bildu ginen babesa eman ziguten instituzioekin, bai Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Arabako Foru Aldundiarekin, eta guk txostena erakutsi genien, ez? Orduan, gazten proposamenak helarazi genizkien, eta, haien erantzunan nahiko positua izan da, behintzat proposamen batzuk kontutan hartu dituzte, eta hortzik esan duen moduan, adibidez, parte hartze sozialeko taldeak egindako proposamen bat, zela datorkigune internazional bat sortu, Eusko Jaurlaritzak martxan jartzen dituen auzolandegiak aprobetxatu zudan, hori datorkigune internazional bat antolatu, eta horri baietza eman digute, eta hor gabiltza igual 2012an nola bideratuko dugun, eta nola jarriko dugun martxan. Eta gero bestalde hori instituzioi aurkeztu ondoren, pasaren astean, egin genuen, orain daia 2 aste. Prentsa aurreko bat antolatu genuen, hori komunikabideen artean zabaltzeko. Eta gero ere, onelako irratsaioen bidez ere, zabaltzea eta ahalik eta publizitatea ondien eman. Mailing bat ere prestatu dugu, eta gure bazkideen artean zabaldu, eta gazte erakundeen artean ere zabaldu dugu. Eta horrela, hori da gure lana. Bentsat eusko ikaskuntzaren lana horraino iristen da. Gero ere instituzioa eta gizartearen baitan da hori lan hori kontutan hartzea edo desartzea. Irati Ortizuek zerbait esateko horren inguruan? Gero bakoitzak ere daukala aukera, Amaiak izan duen bezala, memoria honen edo ideia honen edapena bere ingurua edatzeko. Dantza talde batean zaude edo kultur talde batean zaude, agian hartu daitezke memoria hortan bildu dian ideia batzuk edo hola, da orduan hor bakoitza emango duna alde batea edo bestea edo nik uste egin ditugu proposamenak ere, azkenan hain taldean hitza izan da, agian ez diela horren konkretuak, edo posible da baita ere nolabait ere galdu izan da, baina garrantzitsuena guretzako persona bezala ikasi duguna hor, hartu eman hori eukitzen, eta nolabait ere bestearekin parte hartzen, eta beste egin zuten, hori bintzate atera degula datorkigunetik, ez? Jungean ekite guztiok, eta hori eguneroko bizitzan erabiltzearekin bakarrik nik uste dut guretzako bintzate bentaja handia dela. Eta gero baita ere, proposatzen dian gauzen artean hori Amaiak esan duna, gure talde sozialean konkretuki ikusi da, hemen parte hartu arren, denok antzekoa garela, edo, aniztasun bat badagola, baino antzekotasun bat ere, ez? Eta hori, politia ikusten genuen, nolabaiteko munduarekiko irekiera hori, ez? Horregatik, burrengo pasu bezala izan zitekeela, hori, baitaren mundu bezala parte hartzea, eta
datorren urteko 2012ko erronka hori ere hor geratuko da, ez? Eta gutako batzuk parte hartzen badugu edo nik uste dut hartuko dugula parte hori antolatzen, ekintza politia izango da baita ere, jendea animatzen bada. Eta ere esan beharra dago, gure helburua Eusko Ikaskuntzako Gazteria Departamentuaren helburua dela 2011aren azaro abenduan jardunaldi batzuk antolatzea, datorkigunean egindako lana Euskal Gizarteari edo Euskal Gazteriari batez ere zabaltzeko, ez? Eta orduan jardunaldi horietan parte hartuko lukete bai instituzioak, bai datorkigunean parte hartu ez duten beste gazte batzuk, edo nahi dut gure helburua dela 40 gazte hauetaz gain ere, alatago joatea. Eta gero ere, esatea gure webgunean memoria hau ikusgai dagoela, sartu nahi duen guztiarentzat, eta hor, liburuzka digital bat prestatu dugula, ez da argitalpen paperean, ez da argitaratuko, baina bai, hori, digitalean dago plataforma izun, eta hor ere nahi duen guztiarentzat, ikusgai dago gure webgunean. Ezagit, esan handizut egunea zein den. Bai, hori galatu behar nintzun, txostena nuen ongo den ikusgai, eta batira, pixat, gure entzule jakin dezaten interesatuta alimado bintzat, nuen argitu dezaketen atorkigunaren ekimen honen txostena. Bai, gure helbidea da eigazte.euskogidoikaskuntza.org/datorkigunea. Baina, Googleen datorkigunea sartzen berriz ere errepikatu entzule gondo entzun dezaten. Bai, eigazte.euskogidoikaskuntza.org/datorkigunea. Eta bestela ere sare sozialetan ere bagaude, Facebooken, eta gero Eusko Ikaskuntzaren webgunean bertan ere hor bideratzen zaitu ere gazteriaren webgunera, orduan badaude bide ezberdinak. Datorren urtera begira, esan duzu, lantzen hain zaretela beste gai bat, zehazki zer den... Etxe bizitza eta langabezia. Baina hori hau gaingo zeia, otxaian hasi ginen, ekaina arte. Jalanian hasi hartan, bai. Hori da, bai. Eta hori da, otxaian hasi ginen lanean etxebizitzaren gaiarekin, 2 bilera ospatu ditugu horren inguruan, eta orain beste 2 bilera ditugu langabeziaren inguruan hitz egiteko, eta gero gelditzen da ekaineko bilera dela azkeneko bilera bat, pixkar guztia izteko. Eta bai, asmoa da orain adibidez apirilean, gure webgunean ere, esandako helbide horretan, irekiko dugu deialdia 2011-2012ko datorkigunean parte hartzeko. Irazita hortzi zuek berriz parte harteko asmoa ez zute? Pentsateke. Nik uste prozesua baita politia dela urtebetekoa egin eta beste batzu aukera ematea, ez? Zetik azken finean 40 bakarrak izan da, ikasi beharreko ikasi duzu, aportatu beharreko igual aportatu duzu, eta orduan, lekua beste batzu ematea garrantzitsua dela. Lehen batean genuena ez, pixkat zabaldu dumar dela, ez? Bai, hori da. Guri ala ere gustatuko ditzaigu 40 gazteetariko batzu gurekin jarraitzea, pixkat, taldea mantentzeko eta azkenean haien esperientzia hartuta eta berrien esperientzia hartuta pixkat hor talde berri bat sortzea. Baina egia esan da hori deialdia irekia izanen da eta hasieran esan duguna, 18-30 urte bitarteko gazteak, lurralde guztietakoak eta euskaldunak eta beste lurraldeko gazteak ezagutzeko gura dutenak eta parte hartzeko nahia edo beharra moduan. Esan zute beraz, jende berriari utiko dezuela sartzen, zoi segurunik ez dutela parte hartuko, baina mintzat animatu, ez, jendea, zer esan behar diezue? Zer daukate irabazteko? Oso esperientzi ona dela, noski behin barruan zaudenean ikusten duzu alde positiboak, alde negatiboak, batzutan pereza ematizu larun bat goizetan esnatzia, baina orokorki hartuta oso esperientzi ona izan da, 40 gazte ezautu dituzu Euskal Herrikoak, giro honian, eta ikasi duzu, gauza asko ikasi duzu. Iritzi ezberdinak entzuten, hitzeiten ikasi duzu, alik eta ondoen esplikatzen zure pentsamendua, eta naiz eta lan askoin, divertida izan dela. Izaten nahi dela. Hori da, igual askotan jotzen dugu, nola baitire gure
zirkulua edo entornoa gehiegi iztera, ez? Eta holako ekintza batekin bai benetan igual zabaltzen dituzula begiak, eta ikusten dezula beste era bateko jendia badagola, eta beste ikasketa batzukin dituna, eta beste aspirazio batu duzkena, eta hori bakarrik ikusteagatik merezi du parte hartzea, eta... Bai. Eta oso ongi tratatzen ditugula. Ez kontrako esango, ez? Bai, eta gero ere esatea, azkenean gazte hauek ez dira etorri diruarengatik, baina, bueno, bai da, egia da, bileretara etortzeagatik, guk horrein saritzik ematen geniela, 60 eurotako dieta bat, azkenean beraientzat gastu bat ez izateko, ez? Esaten duena, Gasteiztik Donostira autobus ordaintzeko, bintzat diru hori eutitzea, ez? Eta gero batez ere eskintzen dieguna hori esan dutena, esperientzia polit bat, ikasteko aukera eta haien iritzia ere emateko aukera, eta horri ere pixkat garrantzia ematea, ez? Aztek badaukatela esateko eta beharrezkoa dela ere, entzutea zer daukaten esateko. Bueno, azkeneko galdera bezala, lehen pixkat itzen dugu horren inguruan, baina pentsatzen duzute, parte hartzeko beldurra dagoela, ez da, gazten gara bintzat, orokorrean bintzat bai, edo konpromezu falta dagoela, zer uste zuen? Nik esango nuke, uste eta maia komentatu dula, frustrazioana. Nik uste gaztek betidan ikartu dutela parte, eta parte hartzen jarraitze dutela, baina askotan behaien ekintzak edo ekimenak aurrea iztuia juten, instituzionaldetik diru laguntzaik ez dagolako, edo ekizarrazoien gatik, orduan, igual momentu batian iristen da, esatezula, hainbeste lan, parte hartzeak lan bat suposatzeu. Osea, benetako parte hartzea balin bada, gogorra da, parte hartzea orduan, hainbeste lan eta gero, erantzuna horrena izatea, zero, batzutan gehatzea, lerrin da bezala, nekatuta, ez? Frustrazioak pixka lotuta. Nik esango nuke. Nik horrek egitzeagatik pixkat, betere igual ez dela, gaurko ungo sisteman ez dela inbeste interesatzen, ez? Nolabait ere parte hartzea, alde ekonomikotik ikusita, nolabait ere multinazionalak, edo ekonomia eredu globalakin ikusita, parte hartze txiki batek, agian ez dauko inbeste benefizio ekonomikorik, ez? Orduan alde hortatik ere, bai dagoela igual gizarte aldetik frenu bat, ez? Eta igual frenu hori kentzeko garaia badala. Bain gerozta gehiago ikusten dira, txikitan, konsumo taldiak, olako ekintza ezberdinak. Eta, bueno, igual garaia da, ez? Parte hartzea aldarrikatzeko eta fomentatzeko. Bueno, bukatzen joan behar du denbora, bukatzen nahi zaigulako. Tira, nik uste gai honek zer pentsatu ematen duela, beraz, saietu gaitezen, parte hartzen, gizarte berri hobeago bat eraikiteko, eta ez gaitezen individualistak izan, eta ez gaitezen kosmatu ez gauzarekin, eta tira, kontzientziatu, pixkat konprometitu behar da, ez? Tira, hori da mezua, ez dakit zenbatek kaso egingo diguten, zenbatek ez, baina tira, behintzat jendea badagoela hortarako, eta hortan saiatzeko, hori izateko, eta gutxienez zerbait, ez? Hola norbait, hemen horren alde, oski. Tira, besterik ez, zerbait gehitu nahi bat ez dute? Azken... Ongi. Ez dute zer gehitu nahi? Ondo. Ados. Eskerrik asko, iruei, irati bergara, eskerrik asko, horrekin egotatik. Eta hortzi akizu eta maia nausia, zui ere eskerrik asko, horretatik. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko baita. Eta, tira, entzulei gogoratu baita ere, eskerrik asko noski zuen arretagatik. Eta gogoratu batorren igandean ere, hementsi izango gorela, Eusko Ikaskuntzaren tartean, Onda Baskaren sintonian, beste solasaldi interesgarri batekin. Izan ongi, aio! Agur.